Ongietorriak danak, Uribe Kostako mankomunitateak Euskara Zerbitzuak antolatutako ekitaldi honetara. Ongietorriak bai Eusko Jaurlaritzatik etorritako ordezkariak, Bizkaiko Foru Aldundiko ordezkariei, baita ere nola ez Uribe Kostako alkate eta zinegotziei, ikastetxeko ordezkariei, zuek bai zarie garrantzitsuak hemen, eta Euskararen alde lan egiten duzuen guztioi. Eskerrik asko etortzagatik eta ongi etorriak. Gaur hemen bildu gara non eta Kantauri itsasoaren ondoan. Uribe Kosta euskaraz blaitu nahi dugu eta gure itsasoa horren adierazpide da. Uribe Kosta ezin da ulertu euskara barik. Zer izango litzateke Uribe Kosta euskara barik. Ez genuke ulertuko. Horregatik gaur hemen konpromesu hori hartuko dugu. Gure hizkuntzaren konpromesua, gure hizkuntza sustatzeko eta zabaltzeko konpromesua sinatuko dugu hemen. Beraz, gaur ospatzeko eguna da. Konpromesu hori ospatzeko. Eta zer ospatzen dugu? Hasiera puntua. Hasiko gara gaur. Ekitaldi honekin hasten gara. Bidea daukagu, bide luzea, polita, gure hizkuntza eta gure kultura sustatzeko bidea, danon artean, bai erakundeak, administrazioak, herritarrok, denon artean, Uribe Kosta euskaraz blaituko dugu. Horretarako gaur gurekin ditugu administrazioetako ordezkariak. Lehenik eta behin entzungo ditugu Josu Landaluzeren hitzak, bera baita mankomunitateko, Uribe Kostako mankomunitateko lehendakaria. Egunon, eta ongi etorriak. Azkera. Hizkuntza politikarako sailburu ordea, Foru Aldundiko, eta Bizkaiko Foru Aldundiko euskara zuzendaria, eragile sozialak, herritarrok, egunon, eta eskerrik asko aurkezpen honetara etortzeagatik. Egun berezia da gaurkoa guretzat. Urte asko daroguz, gure hizkuntzaren aldeko neurri politikoak eta proiektuak martxan jartzen. Argi dugu, ibilbide luze honetan pauso emankorrak eman ditugula eta emaitza positiboak izan dugu. Adibidez, gero eta gazte gehiago euskeraz ikasitan dabe eta euskera menperatzen dabe. Hala ere, eta zoritxarrez, zaila egiten ari jaku euskararen erabilaren aurrera egitea. Baina zailagoa egingo jaku oraindik gure indarrak batzen ez dugu zen bitartean. Uribe Kosta euskalduntzeko bidean, orain arteko estrategiak berrikusi behar zirela ohartu giren. Estrategia berrikusi ezik, garai barrietara egoikitzeko behar ere jabetu ginen. Estrategiak indartu ahalik eta gehien adostu eta zabaldu egin behar direla ikusi dugu. Aurkeztera ekarri dugun estrategia barri honen helburu nagusiak argi dugu zeintzuk diren. Euskararen ezagutza eta erabilera indartzea eta handitzea. Euskararen doinua gero eta indartsuago entzun nahi dugu gure kaleetan, herriko plazetan eta gure kostaldeko hondartza eder honetan. Eta horretarako, adostasun zabal baten oinarritutako bultzada barritua eman nahi dugu. Modu eraikitzalean planteatu dugu estrategia barria. Eta ibilbide barri honetan proiektu nahi duguzen oinarriak balorean jarriko duguz. Adibidez, Uribe Kosta osatzen dugun udalerrien arteko elkarlana eta koordinazioa elkarrekin osatzen dugun mankomunitatea eta euskaldea indartzea goaz. Horretan, bat egingo dugu eta bat izango gara. Eskualde honetako euskararen komunitatea osatuko duen herritarren eta eragileen sarea sortzen eta osatzera goaz. Horretarako, herritarren eta eragileen konplizitatea eta aldekotasuna bilatuko dugu. Bai euskaltzaleena, baita euskara ikasi eta gure komunikatea sartu nahi diren guztiena. Horrekin batera, beharrezkoa izango dugu eragile politikoen eta sozialen arteko elkarlanean sakontzea. Elkarren beharra dugu. Asmatu egin beharko dugu, eren norbanakoan eta sektore ezberdinengan eragiteko ekimen baliagarriak implementatzen eta horretarako helburu zehatzak eta neurgarriak diren adierazleak behar bezala finkatzen. Eta amaitzeko, garai honetan jendearen gana iretsiko hain beharrezkoa eta funtsezkoa dan komunikazio plan integral eta erakindor bat.
Horretara dator gaur hemen itsasoa eta lurra bat egiten daben honetan. Uribe Kostan Euskaraz Blai marka berri honen aurkezpena. Nire mezua amaitzeko ibilbide honetan, sare honetan, itsaso honetan, bustitzera gonbidatu nahi dut. Busti gaitezen Euskaraz eta handitu dezagun gure Euskaldun Euskaldean Euskararen itsasoa. Uribe Kostan Euskaraz Blai. Eskerrik asko guztiak. Eskerrik asko benetan, gaur hona gonbidatzearren. Agenda estuarekin nabil, eskualde batetik bestera, Euskararen aldeko programak, Euskararen aldeko plan estrategikoak aurkezten. Eta benetan, gaur oso pozgarria da ostiral honetan, nire eskualdera etortzea, gure eskualdera etortzea eta ikustea 7 udalerri, era batera, elkarlanean, Euskararen alde berriro ere. Egia esan, oin dela aste gitxi, ez da, kalata izan ginen ibilaldiarekin, eta oin ostera, Uribe Kostan Euskaraz Blai berriro. Gure eskualde hau dinamikoa da, bizitza estilo batekin. Surfa, kirola, gazte eta ume pilo batekin. Hemen jaiotzeta ezak ez daukantza, problemarik, edo oso erakargarria gara. Hori karagarrizko aukera da Euskararentzako. Baina badakizue, gure ume eta gazteak ikastolan, D-ereduan ikasten ari dira, baina gero laguntza behar dute, eta eskaini behar zaizkie beste eremu batzuk. Gure gizartea horren alde dago, ez auki bildurri. Mankomunidadeak egin duen apostu sendoa da. Zuen agendetan berriro ere, Euskara jarri dozue erdigunean. Euskara erdigunean jartzea da, pertsonengan inbertitzea. Pertsona eta gure herritarrei bizimodu eta hobea ematea. Kohesio eta gizarte kohesioan lan egitea. Beraz, ez dago inolako zalantzarik, ez da? Kontuan izan, gure gazte guztiek behar dituztela esparru gehiago euskaraz hitz egin ahal izateko. Kirola, zenbat kirolari ditugu gure eskualde osoan. Aisialdia, oraindik ere kapaz izan behar gara aisialdi bat, euskarazko aisialdi bat emateko. Ingurune digitala, horretan ere, baloreak eta biok, diputadak eta biok daukagu gure ardura, ez da? Hortxe ari gara ere, mundu digital hori ere euskalduntzen, beste bizitza bat daukagulako hor. Euskarari kostatu zaio asko, ez da, lehen urteak eta urteak hezkuntzara sartzeko, beste ingurune batzuetara sartzeko, orain ostera ingurune digitalean gaude. Beste hizkuntza hegemonikoekin batera borrokatzen, ondo posizionatuta, baina asko dago egiteko. Eta azpimarratu nahi dut, mankomunidade honek 7 alkateak hartutako erabakia. Elkarlanean bidea egitearena, auzolanean, erakundeak erakundeekin, gizarte eragileekin erakundeak, herritarrekin batera bidea egitea. Ez dago beste biderik, hori da bide seguruena eta bakarra eta eraginkorrena. Hizkuntza hegemonikoen indarra ikaragarria handia da, ingelesa, gaztelera, gure gazteak eta herritarrak elean hitzak dira. Beraz, euskarak ingurune guztietan egoteko guztion beharra behar du, eta guztiok era positibo baten eta aktibo baten lan egin behar dugu. Eta horretarako, horrelako apostuak egiten direnean herritarren partetik eta erakundeen partetik, Eusko Jaurlaritza zuekin egongo da. Ekonomikoki ahal izan eskero laguntzen, era batera edo bestera, teknikoki laguntzen, eta zuen eredua zabaltzen beste eskualde batzuetara. Beraz, berriro ere, zorionak, elkarlanean, auzolanean aurrera egingo dugu, eta euskarak badu presentziaren guztietan. Baina guazen eskualde honetan indarra handiagoa eta indarrez hori guztia irabazten. Gure herritarrek inkesta guztietan esaten dute, atxikimentua erabatekoa dela. Inoizko atxikimenturik handiena daukagu euskararen alde lan egiteko, euskara sustatzeko, euskaraldian ikusi da. Beraz, guazen gehiagorekin euskaraz egitera. Eskerrik asko. Eskerrik asko bertara gonbidatzeagaitik, ekitaldi honetara gonbidatzeagaitik, eta eskerrik asko martxan jarri dozuen, eskerrik asko eta zorionak martxan jarri dozuen egitasmo honegaitik. Eskerrik asko mankomunitateari, baina eskerrik asko mankomunitatea osatzen dozuen udalerri guztioi eta ordezkarioi gaur ere hemen egoteagaitik. Nik eskertu nahiko nuke, sarri askotan ahoa bete egiten jaku koordinazioaz eta elkarlanaz eta horrelako hitz borobilak esanez, ez? Eta nik uste barrenean danotak igula hori guztiz beharrezkoa dugula.
baina egia da baita be horrek egunean zailtasuntxo batzuk besteak ekartzen dauzela. Eta batzutan, astu egiten jakula eta bakoitza bereari begiratu eta hor joaten garala, urgentziak dirala batzutan, beste batzutan ez dakiz zer dela, beti atxakiren bat izaten da, ez? Baina egitasmo honek benetan uste dut abia puntu oso ona eduki dabala. Ez bakarrik zueri dagokizuenean, baita be, Jaurlaritzari, zein Bizkaiko Foru Aldundiari jagokunean be, ez? Bizkaiko Foru Aldundiara etorri eta ez bakarrik egitasmoa saldu eta aurkeztu hasiera hartan, baita be, hauntzu egon zarie eta horri bil izan gara, batzuen plan estrategikoa eta besten plan estrategikoaren lanildoak zelan ustartu daikeguzan eta zelan eragin daikegun hobeto aztertzeko asmotan, eta hori benetan eskertzekoa da. Beste eskualde batzutan ere horrela aritu izan gara, baina egiten danean balioan jarri behar da. Zesarri askotan pentsatzen da hola egin behar da eta hor izten dugu, baina beraz, bihotzez eta praktikotasunez eskerrik asko, seguru nagolako arrakastatzu izango dela danon artean egingo dugun bide hau. Eta bestetik, bai, aipatu gurako neuke beste bakoetariko bat, ez? Ezagutza eta erabilera. Zaten dugu, ezagutzak ikaragarri egin dago aurrera, baina erabilerak ez da horren beste egin. Eta hori gertatzen da euskeran eta gertatzen da edozein hizkuntzatan. Hortan ere antza ez gara inarraroak. Antza danez beste hizkuntzen pare gagoz, hizkuntza hegemonikoen pare eta hizkuntza ez hegemonikoen pare. Ezagutzatik erabilerara egin beharreko jauzia kosta egiten da martxan jartzea. Faktoreak asko dira hortan eragiten dabenak, baina badakiguna da zelan eragin daikegun erabilera hori bultzatzen. Eta da ingurunea aktibatuz edo ingurune hori prestatuz hitz egin daikena eta erabili daikena eta ulertu daikena aktibatzen. Eta guri, herri erakundeoi, bai tokatzen jakuna da, aukera horreik bermatzeko bultzada emotea, estrategiak aratzea, elkarlana bideratzea, eta egiten diran ikerketak eta antzerakoak horretatik ere ondoriak atara eta lanildoa jarri. Eta ez dira zertan barriak izan behar. Hori be, nik uste sarritan larregi baloratzen dugula, ez? Garai berriak normalean izaten dira norbera heltzen danean, norberetzat izaten dira barriak. Baina zorionez, mirenek aipatu dauan ideia bat errekuperatuko dut, zorionez herri hontan zeozer gakoa izan bada euskararen ibilbidean, euskarak aurrera egindagian, herritarren atxikimendua izan da. Eta herritarren atxikimendu hori beste hizkuntza batzutan gutxitzen joaten den neurrian edo gorabehera batzu izaten den neurri berean, gurea euskararen aldeko herritarren atxikimendua etengabe sendotzen ari dan zeozer da. Beraz, hori nik uste badala salgai daukagun zerbait, zergaitik konpromiso hori zerk bultzatzen dau. Seguruenik herri hobeak nahi izateak, busti-bustita egon nahi izateak, blai eginda nahi izateak, baina ez bakarrik hizkuntzari dagokionez, hizkuntzak berak hurbilagoko egiten gaitulako baino guztiok. Zenbat eta hizkuntza hobeto menperatzen dugun, errezago ulertuko dugu aurrean daukaguna. Eta herria kohesionatuagoa izango da eta bizikidetza sendoagoa izango da. Beraz, euskara bada hortarako gakoa. Eta amaitu gurako neuke, itsasoa eta lurra batera doaz, esaten daukirmen Uriberen olerki batek, eta nik esango neuke gure herria eta euskara be batera doazela, batzutan kalakalata, beste batzutan busti-bustite, eta gaurtik aurrera Uribe kostan blai. Ikastetxetako ordezkariak oso garrantzitsuak zirela, eta Mirando Baranek oso ondo bebai azaldu du gazteon garrantzia. Horregaitik gaur Uribe kostan bertsolari gazte batzuk kantuz azalduko digute zein dan gure helburua. Nola gustiko dugun, nola blaituko dugun Uribe kosta euskaraz. Uribe kostako bertsolariak zuekin. Herririk herri, ahorik ahom, hizkuntza baten kantuan, Uribe kostan euskarazaren, handi bat da eratuan, berdin euskalki etxeko berban, edo euskara batua, korronte berak mugitzen baitu, blai amaitzeko autua,
prest gaude eta hartu dezagun iritsi den olatuan. Itxasertzetik hortzi mugaran, luzatu ostean soan, beharrezko dan, ausartu eta ematea lehen pausoan. Oin puntetatik belaunetaran, ta gero gorputz osoan. Alduen gisa eman dezalan, nork bere urtantatxoan, zabaldu eta indartu dadin euskararen itxasoa. Paule eta German, mila esker, gazteak, euskaldunak eta Uribe Kosta blaitzeko prest. Hizkuntza bat ez dira bakarrik bere hitzak. Hizkuntza bat izaera bat da eta kultura bat da. Beraz, musika gure bertsolaritza badaukagu, baina baita ere dantza. Eta dantzaren bidez ere euskara azaldu daiteke, kaleratu daiteke edo plazaratu daiteke. Beraz, orain, dantzaren bidez gauza bera azalduko dugu. Azalduko dugu, zelan blaituko dugun Uribe Kosta euskaraz. Urtantak botako ditugu. Bakoitzak bere urtanta, ez dakite, ezin gara hurbildu danak, beraz, batzuk urtanta batzuk botako ditugu, baina horrek guztion sentimendua azalduko du. Guztion tantak izango dira eta guztion itsasoa izango da. Beraz, dantza. Ui, urtanta bat erori zait. Ui, beste urtanta bat. Urtanta horiek bakartiak dira. Isolaturik, itota gelditu dira. Zoritxarrez, urtanta horiek beren bakardadean ez dute bat ere bustitzen. Ez dute bat ere irauten. Eta ez dute itsasorik osatzen. Beste 10, 100, milaka urtantekin batera bidea elkarrekin egiten ez badute. Gutako bakoitza urtanta bat gara. Eta urtanten modura gure bakardadean 4 horma artean isolaturik galdu egiten gara. Ez dugu bat ere eragiten. Ez dugu bat ere irauten. Eta ez dugu herri bat osatzen. Beste 10, 100, milaka lagunekin batera bidea egiten ez badugu. Urtanta bat, eta 2, eta 3, milaka urtanta jauzita bere jarioan, elkarrekin doazenean, bustiko dituzte gure lurrak. Zeharkatuko dituzte gure herriak. Garbituko dituzte gure gorputzak. Eta asetuko dute gure egarria. Ekarri gurera zure urtanta hori. Zatoz eta izan zaitez bidaide. Egin dezagun bidea elkarrekin. Gure uraren jarioan. Putzutik iturrira.
Iturritik errekara, errekatik itxasora. Eta bat eginik busti gaitezen gurearen ozeanoan. Gure kolorea, gure izena, gure izana, gure hizkuntza gordetzen duen ozeano honetan. Busti gaitezen elkarrekin, euskararen ozeanoan. Uribe kostan, euskaraz blai.
hemendik aurrera, lanera guztion artean, Uribe Kostan, Euskaraz Blai. Eskerrik asko benetan guztioi gaur gurekin egoteagatik eta konpromezuarekin aurrera egiteagatik.